Harrera plan kooperatiboa, espaldiatik, azkeneko urteetan landu izan den gauza bada, baina bai ikuste genuen beharra harrera plan kooperatiboa beste era batera sortzeko eta beste era batera eskaintzeko. Ideia horrekin gebiltzala lankin, Fagorrekin egon ginen, Fagor taldekin, eta aukera ikusi genuen formazio piloto bat probatzeko, abian jartzeko. Eduki nagusiak online plataforma batean eskura daude bazkide bakoitzak bere ritmoan eta nahieran lantzeko eduki horiek, eta horrez gain, modu puntual batzutan elkartuko gara kolektiboki edukien jarraipena eta sakontzen, edukietan sakontzeko. Eta ari gera hori pilotatzen, eta bai asmoa da, formazio piloto honetatik gero haratago, kooperatibei eskaintzia modu irekian, formatu honetan ere bai, harrera plan kooperatiboa. Gaurko saioan perzibitu dut jendea formatuago etortzen dela, ja prestatuta, eduki batzuk bere kabuz landuta eta era individualean lantzen bada, azkenean beste aukera bat ematen du gaia jorratzeko eta sakontzeko. Beraz, uste dut hor urrats bat ematen dugula, eta bestaldetik ere eskertu hartzaile kide berriei, bazkide berri hauei, era individualean egiten duten esfortzu hori. Azkenean, formazioaren kalidadean eragin zuzena daukalako. Kooperatiba baten sartzen zean, denok dakigu, orokorrean zer suposatzen duen, baina honek laguntzen dizuna sakontzen, ondo ulertzen, zeren parte zean, eta ilusio hori baita sortzen ez, harro sentitzea partezean proiektu eta talde horretako. Eta oso aberasgarria izan da baita Joxeanen presentzia hemen euki eta azkenen beak eman digun formakuntza, informazioa, baina baita bere esperientzia eta beak transmititu digun ilusio hori proiektu honen zati izateko ez.